nire ustez hiria etxe eskasa da gizakiok pertsonok landa eremurako konfiguratuta gaudelako, gure organismoak, sentsoreak, espazio naturaletarako prestatuak gaude eta etxea lauko irterari gabeko kobazulo bat egiten zaigu. Behar dugu natura, behar dugu habitat natural batean bizi eta ekosistema batean integratu, ba, komunitatea eta natura batuz. Ba, guk Euliak kolore baratzen proposatzen duguna da azkenean hirian ditugu naturgune horiek gure egitea, bertan parte hartzea, eskuak lurretan sartzea, ezagutzea nola funtzionatzen duten natur sistemek eta guk horietan integratua, baratza lantzea, elikagaiak sortzea eta gure artean pertsonak ezagutu eta sustraiak botatzea. Leire Rodriguez naiz, Euliak kolore baratzak proiektuko partaidea.